puntu nara bera, azkenean igoera fazioa klasifikauta gelitu geha. Eta guantxe gabiltza, gelitza eskiu iru partido, eta bueno, ba, guain gaika pixkat fazioen pentsatzen, ez? Ondala bi urte, izo ginean ean horrezko behin maila kategori honta, ba, fazia golaztu gendu nean, ba, nebile ginean, ba, Balentzira, eta Bartzelonara, eta Madridea, eta izan txan, ba, jokalari entzeko esperientzia ikaragarria, ba, hori, ba, beste nivel bateko, nivel hobeoko batien jolaztezu, jokalari berriak esatu dituzu, leku berriak, ezken ean horrek, ba, badaka berezea, eta bueno, eta guain, ba, beste puntxu bat, beste nivel baten gaudela, ba, guain eta nivel gehiago. Estatu mailean dago hiru sailetan A, B eta Z taldiak banatuta daude. Orduan bakoitzetik bi klasifikatzailea, sei izango zienak, eta orduan sei horiekin dira ligia bat hiru hiruen kontra. Eta horko bi irabazliak elkarren kontra jokatuko zuen finala. Final hortan garailea zuzenean gora joa, orezko mailara. Eta bigarren gelditzen dena, galtzailea finalekoa, ba une jolastuko luke goiko mailako azken bigarren gelditzen denan kontra. Beste repeska edo beste aukera badaka bai. Nik uste urte gutxi jan zehazko egin deula, mejora ikaragarri joan deula. Eta hilo ginean egorezko B mailara, ba, egia zen, sorpresa hona eman ginen. Uste genuen mantentzia zen gure helburua, hilo ginean aurreko urtean ez, ba, aurreko urtean hilo ginean, eta gelitu ginean hortxe, iru laugarren hibile ginean. Nuntza ginen, jo, ba, aukera. Nibela honi izan dek, hemen, normalian Euskal Herrian nibela pixkat gehiago hondek, gu egia zen aurten izango arrasatzen nahi genekan, baina bueno, itxura oso ona batean egituk, bigarren nahi hogei puntuko aldea atatzea, hola, eztek, oso ohikua. Eta hor hori esperantza bai. Kirol aldetik esperantza bai. Mutileak zadek pletoriko, dara konbentzuk zadek, baina sinistu iten die irazen goduela eta jo ingo gela. Arbitro de peo, ez, amigo, que la batería es. Y otra cosa, no vimos los pases así. Sí, Mariano. Ya, ya. Gracias. Gracias.